pastoral buin junta heltzen maniz, hau 6 dukit. Lehen egin dudala urdin jarben, 1988 agostixia hozen, Jean-Michel bedak txegartzen sujeta, eta regenta uriti bigarrena 1982 egin izan iruri. Uriti zuzun regenta, eta sujeta egin izan arrotza eta pintria. Michel zuzun. Eta gero hantilanda egin diturin beste bat ordin huarrokigan, 1985 hua zuzun Agirre presidenta. Eta han regenta zuzun Recalt, Jean-Pierre. Eta gero hartain landa urdin jarbe aterrazin. Ordin hua mediatzen eta lautaloita hemetzin. Han egin genizen Iparagirre. Gero hantilanda berriz junus arrokigat, 2012. Han egin genizen José Mendiaga, eta horrein hua egin gutzu segeranila, azkenila. Heben berriz urdin jarbe atzinik. Eta ordin heben behar duzugi egin pastoala Sibastarak. Euskaldun franko bezala behar txipiniekila joan zen Argentinala. Pastorean hainez, guai hasein nintzu tur gazten nintzalaik. Eta guai ikusi duzu bilhuka idiela galtzen. Guai apesa hainiz. Eta apesak izena du Lafitte izena diz. Piares Lafitte. Eskal herrizale, bitzareko giaiege, jintaturi beiteitzege, erangei zerdigin gogun. Aurten urdinak betarek emaiten dugun pastoala, Sibastarak pastoala ditzen da. Jean eta Madalena de jorreki berri bianaia jebaen istoiak kontatzen du, Sibeun sortu zienak. Hogei garen menteko istoia da. Madalena ikasen sortzian zen. Izan dia bai bigarren gerla mundialan erresistentzian sartu dien anaia jeba zonbait. Gainera aurtenko urdin pastoala miat berezi da, zenta ehuneko urdinak ben eginik da, erraiten ahal da. Idazlia Maritxune Geloa, erregenta Batitia Berrogen, kanto emailia Jean-Charles Sanz eta afitsa egilia ebai Aniar Kazetz. Ni dantzainiz, pastoal hortan, kantu ez zumaite bai emaiten zit. Ni pastoalin mola generala egiten dut. Ordin gaiztuetan, unibertsitetan nik dit erraiten Gernikan izanen dela surprisa tipi bat. Burdun txapel bedera burian jantziri, ari dutuk emaiten eskiak algari. Eta niordin polixene, bizkaitar emazte bat nuzu, eta bizkaitar horrek ezaizizun belagun emazte zonbaitekin. Plantan ezaizizun behaz abertzale eta feminista zen talde bat, eta ordin horrekin borrokatu zuzun. Oe historia, bariz bat lakabetxa, Juguntan dateke biharko
Familiatik, sadit xantza mini bat, arrasemia, ez dizu, xantza handik iken hori hartino, eta pastol haleiki egien dize, eta hanitz, koaz jamaiten eta zut, gioko haitzenako gaixu ezpeita xantzatu bizitzin, sortzetik hemetzin problema osagarin, eta nahi duz haitzin nahi, enetako miakulu tipi bat, motiko bat ez bizitzen nahi duz, badiz bizitzeko inbea, hue handi baita. Nik hungi garritzen baita dit, pu hola nik hatzen manize, pu bestein norbait bat kitxegi daen hartzeko, eta hoi eger duz, ni haniskunten duz, lehenik haintako. Lagunak jelaik edatzen, eta laketuz. Egia urdinak ben beti izan dela kulturan gaizahanitz plantan ezagik, izan dadin dantzan, kulturan, musikan, kantoian, bat itzugu elkarte hanitz, eta bakotsak plantan ezarten izu zerbait, eta hor izan zututzen bi maskada 2006an eta 2000 eta azkenin dizugu pastoala bultzatu. Egia urdinak ben badela dantza eskola hun bat, gu beti danik egin dizugu dantza urdinak ben, egin dizugu bi pastol eta bi maskada. Eta hor adina juiten zikuzu, ordin gazteia usten dizugu gu elekiain hartzea, eta egia gazte haniz batela hor pastol huntan dantzai. Pastoal horrek ekartzen ditazut hegin dinamika batetan sartzia, generazioen ezberdinak biltzen gititzu, ordin usantzan egonen ez nintzen jentezun behitekin egoiten nuzu, edo hekin hajimanak sortzen titzat, ordin zigarruntza duzu. Nik uste dit pastolak herritar adineko gusik elkartzen tila, eta hola, giro bat sortzen dela horrekin, eta gaitza huna dela. Herrian heltzen delaik holako antzerki bat, oso kunten gututzu eta parte hartu nahi dizugu prefosta. Eta egiazki plazer bat duzu, jenten hartin elkartatzea eta hortan parte hartzia. Sende